Bueno, eta Sagarrondoa banintz, ipuinean, topatuko duzue Anartz izeneko mutikotxo bat, halako batean arazo bat daukana. Telebista ikusten ari da, momentu baten, eta konturatu barik sagar bat jaten ari da, eta sagarraren haziak irentzi egiten ditu, ez? Orduan, tontakeria izan leiken hori, bat batean bihurtzen zaio arazo. Ze ikastolan, andereñoak behin komentau zion, hazietatik landareak eta zuhaitzak datozela, eta orduan bera hasten da pentsetan, halako batean bere gorputze barrutik sagarrondo bat agertuko dela. Eta bera sagarrondo incluso bihurtuko dela, adarrakin eta holan. Eta orduan, claro, horrek badirudi ekarriko dizkiola, lagunen aldetik burlak eta halako komentario deserosoak. Baina hor etxean dago amama eta berak ematen dio buelta arazoari. Esaten dio, alde batetik polita izango dela, ze bere adarretan, bere inguruan edukiko ditu txoriak, txorikumeak, txorikabiak, katagorriak, eta hori entzun ostien, Anartzek ikusten dau halako poz sensazio bat edo, ez? Eta orduan, pozik geratzen da egoera berri horren aurrean.